Eskola guzierandako bideokonferentzi bat, streamingez nola egin ikusiko dugu. Kalendarren bitartez, gertaera bat. Sortuko dut. Bideokonferentzia zuzenean. Eta hau erabiltzeko, hau egiteko Google Meet erabilitko du. Jarriko dut, noizen ordua, izanen da arratsaldeko familiosendako, arratsaldeko 8:00, eta joanen naiz konfiguratzea Meet. Meet gela badutelarik, berago joaten naiz, ikusten dut badutela hemen gehitu zuzeneko erreprodukzioa. Aktibatzeko aukera. Aktibatzean erraten dit konfigurazioak aldatuko direla eta gero ikusteko ja ongi dauden, onartuko dut, eta ja agertzen zait hemen URL bat hemendik kopia dezaketena. Bai? Kopiatuko dut URL-a, irekiko dut Meeteko gela, gordeko dut ebentu hau, eta hori ikus dezaket bertzeiendiak nola ikusiko duten gertaera hau. Momentuz, abisua ailegatuko zaie zuzeneko erreprodukzioa ez dela hasi, baina nik Meeten barrenetik egitekin hasi zuzenean igortzen, ikusten halko dut nola beraiek freskatzekin abisua ailegatuko zaieten erreprodukzioa hasteko martxan dagoela. Orai, play ematen badut, erreprodukzioa hasten da. Partekatzen badut zerbait, hemendik, ikasnobako pantalla, ikusiko dut, nola hemen ere, hasten da. Partekatzen badut zerbait, hemendik, ikasnobako pantalla, ikusiko dut, nola hemen ere, hasten da. Eta hori zanentzen pixka bat, nola konfiguratu streaming bat kalendarren bitartez. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.